Gaur deitu dugu manifa honetaran, desjabetzaren aurka atzetearen mafia borrokatu. Joan den urtean, atera zen plataforma Protaf, hemen Nafarroan, eta plataforma horrek nahi zuen atzeteren lanak bizkortu. Plataforma horrek bi helburu ditu. Alde batetikan, izan lobby, presio lobby bat, bai Nafarroako gobernuaren lobia, eta baita ere Espainiako gobernuaren lobia. Eta beste aldetikan, beraien helburua da abiadura handiko trena legitimatzea jendearen artean. Ikusten dugu plataforma honen egiteko modua dela mafia batena ari direlako, izan ere ariak mugitzen. Beraiek ari dira politikarien erabakietan eragina izan nahi dute, ariak mugitzen. Baita ere esan nahi dugu, abiadura handiko trena dela elefante txuririk handiena, dilapidatu dira 2.000 milioi euro jadanik hemen Euskal Herrian, eta momentu honetan ikusten ari da dela izugarrizko debakle estatu mailan, nun abiadura handiak utz egin du Kordobako istripuarekin ikusi den bezala. Eta ikusi duguna da betiko trenaren inbertsioa utzi da abiadura handiko trenan inbertitzeko. Eta orduan, horregatikan deitzen dugu abiadura handiko trenaren aurka manifestatzera eta borrokatzera.